Euskalgintzak lorpen asko bildu ditu azken 50 urteotan, euskarak territorio asko irabazi ere bai. Baina mundua dezente aldatu zaigu, eta gaur egun erabilera datuak ez dira, askok nahi luketen bezain onak. Gazteok ez omen dugu behar besteko atxikimendurik euskararekiko. Hipotesi hori deseraikitzeko moduko hiru gonbidatu ditugu gaur. Mikel Aiartzagoena, Iñaki Dorronsoro eta Uxu Errei. Haiei bota diegu galdera, zer egin behar dugu desberdin euskarak bizi eta bizirik jarraitu dezan. Kaixo, hiruoi, asteko uste bat desmontatuko dugu. Esaten da gazteok, gaur egungo gazteok ez daukagula euskararekiko atxikimendurik, baina hemen zaudete hiru adibide, modu batera edo bestera euskararen militanteak, zaretenak. Nola gertatu da hori? Zure kasuan Uxue, adibidez, nola iritsi da euskara zure bizitzaren ardatzetako bat izatera? Modu nahiko inkonstienten sanen nuke, batetik ez dakit noiz erabaki nuen, ez dakit erabaki konstiente bat izan zen edo norzbait hartutako autu bat, baina gila da, bueno, nire testu inguruak eragin izan zela guztiz. Gurasoak ditut adibide, kasu honetan, gurasoen lagunak ere bai, eta beste neurri batean ez dakit zen neurritan, baina, bueno, seguraski iruñekoa izateak, nire kasuan iruñekoa naizelako, eragindu hortan, ez, igual modu fuertesiago batean aritzera animatu nahuelako, ikusita, bueno, testu inguru bat duguna dela, beste batzuekin konparatuta okerragoa bea, baina nik uste testu inguruak erakera animatu nahuela, hortara bai. Iñaki, zure kasua desberdina izan liteke, arnazgune batean azita, zertan aldatzen du horrek? Tira, nik uste aldaketari nabarmenena, konparatuta eukidezakeana une handigo batena, da ez gehala konstiente euskaldune gehanak. Eremu txiki baten bizigea, gure ingurun denoge euskaldunek, eta orduan ez dugu sentitzen unetik egunea bintzea presio hori. Beraz, kurioski, kosta egiten da euskal kontzientzia sortzea arrasguneetan, ez dugulako egunerokotasunen ikusten gatazko hori. Eta lanean ere, baduzu beste ikuspuntu bat, ez? Bai. Lasarte horian eta Usurbilen nabil euskara erakasten, eta hor egoera erabat bestelakoa da. Azken finean, nolabait esateko, ja lubakietan bizi dira, egunerokotasunen daukea euskaran konserbazioko burruka hori. Eta zer bultzatzen ditu ikasleak adibidez Lasarten euskaraz ikastera? Uff, liburu bat idatzi leike hortaz. Badaude batzuk lanakatik datozenak, titulu eskatzen zaie eta horrekatik datoz. Zoritxarrez, badakizu horta datozen askok gero ez duela euskera zingo, tramite bat ikena idiela eta jazta. Baina zorionez baduzki guaindik ilargitik eroitako beste martzionotxon batzuk, eta beste leku batzutan faltadan kontzientzi batekin datoz. Euskatzuk esan duzu, Iñaki, ez zarela batzutan kontziente euskaldun zarenik ere, eta nik esanen nuke, zoritxarrez ni testu inguru gehienetan ez dut esango, baina askotan banaizela, ez? Ez dakit autua delako da, baina sumatzen dudalako euskaldun izateak dakazki dela gauza batzuk eta beste batzuk ez. Eta ipatu zu beste gauza bat, jendea atzute duan ikastera batzuk, esan duzun zoritxarrez, baina bueno, titulo bila ez, edo esiketzen diotelako nonbait, eta nik ez dakit esikitzea, baina nahiko nuke sentitzea, nire testu inguruan jendeak premia sentitzen duela ikasteko, ez eske, nik ez dakit, nik ez dut eskatzen jendeari ikasteko euskara besterik gabe, nahi duelako hizkuntza bat ikasi, euskal kultura horbildu, igual premiatik tiraka izan behar du, baina gustatuko litzaidak jendeak hori ezagit hori sentitzea, eta horregatik baldin badere, baina joatea, hori ezagit. Bai, erabat ados, ez dut, honekin esan nahi ez genukenik titulazio bat eskatu behar, eta oraindik eta gutxigo euskara gaur egunen daun egoeran egonda. Baina bai horrek dakarki puntu bateaino titulo bila joateko joera bat, eta azkenen gure gain, irakasleon gain, hezkuntza sistemaren gain, uzten dugu jenderi euskara erakusteko erantzunkizuna. Politika orokor bat gabe, hainbat sektore hartuko dituna, oza, intersekzionala izango dana, gelditzen gehi azkenen gu, nolabait, jendei euskara erakusten eta jendei euskara erabiltzen erantzule bakar. Eta iruditzen zait horrekin bakarrik ez dala nahikoa. Zalantzai gabe titulu askatu behar dela,
baino iruditzen zaitu baino haratago jutez baldin bada alperrik egin. Bai, nik ere, osea, nuke zentratu nahi bakarrik tituluan, baina diot behintzat euskara hurbiltzeko ez desio hori, batzutan igual eskartuko nuke incluso lana izatea bultzatzaile hortarako zergatik ez, ez baina edo bueno, talde baten gaudenean, pues balin bagara kuadria oso bat erde euskaldunak eta batek erderaz ez pues persona hori sentitu daia edo zer gauzarengatik ere bera deser oso eta berak ikasteko premia sentiaraztea. Horregatik eta lana balin bada, ba lan izan dadila. Ikusten ari gara errealitate ezberdinak daudela Euskal Herrian. Mikel, pentsatzen dut gazte euskaltzaleen sareko kidezaren aletik antzerako zerbait gertatuko zitzaizuela, ez? Bizipen oso ezberdinak dituen jendeak puntu komunak aurkitu beharra, zer batzen zaituztete sarean? Bueno, nik uste batu gaituena, ez? Eta bueno, jarraituko gaituena batzen. Badela euskalgintzaren inguruan errelato bat, ez? Eta euskararen erabileraren inguruan belaunaldi bezala errelato bat planteatu behar, ez? Euskalgintzak interpelatu gaitu urteetan zehar, ez? Badirudi dena emanda dagoela eta orain gure ordua dela aurrera pauso bat emateko, ez? Eta euskarari ja dagokion salbazioa emateko eta hemen badago dilema bat, ez? Eta burua badoa planteatu duten bidetik. Hemen gazteak zer nahi du? Hemen pertsonak zer nahi du? Nahi du bizi proiektu bat garatu. Nahi du bizi proiektu hori era duin baten garatu, ez? Eta hemen gakoa da euskarak horretarako balio duen eta ez duen behar. Gainera honek bat egiten du, ez? Teoria soziolinguistiko askorekin, ez? Hizkuntza batek aurrera egiteko gaitasuna eman behar die hizkuntza horren hiztunei euren gizartean era duin baten garatzeko. Euskarak ematen du, ez du ematen. Zergatik egingo du bilbotar gazte batek, zeinak ez daukan ere euskaldun bat, zeinak ez duen jaso euskalduntasun nazional bat, zergatik egingo du bere bizi proiektua euskaraz garatzearen aldeko apustua, ez? Guretzako hor dago gako bat. Uste dut ari garela erantzun nahian, baditugu erantzun batzuk, sakondu joango gara sakontzen, baina niretzako badago hor, ez? Premia bat sentitu behar du, gaitasun bat eman behar dio, eta hor behar ditugu ideia eta balore batzuk, zeinak gazte belaunaldi guzti hau eramaten duten bere bizi proiektua eta herri proiektua euskaraz garatzera. Ba, tonto bildu dugu euskarakan eta hemen dituen errealitateen lagintxoa, baina kalera ere bidali dugu Portillo iritzi gehiagoren bila. Ea. Durango etorri da eta oso ondo indezu gaztiak euskararen inguruan zuloratzen. Baina eta helduak ze pentsatuko dute heldua guretaz? Euskararekiko atxikimendua dugula uste dute? Ala dena castellanos eta frantsesez egiten dugula uste dute? Kezkatuta zaude euskararen erabilpenekin? Ez, nago oso pozitik, osea, nago pozitik. Hombre, bai, gauza batzuk entzuten duzuna gaitzak oso guztetan. Bai, aportzioa bai. Bitu, batez be, herri handietan eta Durango bezalako herri ertainetan egiten dara erabilpenagaitik. Eta batez be gazteok. Bai, euskadi zarra bakarrik. Zuen ustez gaur egungo gaztiak euskararekiko atxikimendua edo babesa badaka? Batzutan esan lehike baietz, baina beste batzutan, euren erara dabizenien, engatza. Kontrako gauza pelada os bai. Teorikoki bai, bagero praktikotasunera eramaterakoan, ez dakite hori egia dan. Oine, kanpo tarrasko torri diez, eta kanpo tarrak ez da gurein euskeraz. Behar bada, euskeraz ekiten pertsonek bai eitea bien. Eta gaur egunean, gazte guztize jakin badakite egiten, defendatu daitezke, baina gero benetan ez da behiten. Eta zuek? Euskal zaleago zinaten, gu baino, edo ez? Ba, ni pentsatu paiez. Aitek eta amak esabien, ni basarri bateko eno zorku eta, bueno, ba, euskeraz. Zuen ustez ordun, zuek euskal zaleago zinaten, gu baino, gaztia baino. Euskidegu, bueno, denpara batzuk, egon ginean zati baten esperantza purbete garda gorantzaiteko, baina ikusi dugu ez da loa joan gorantza. Horrek egin dago batua, da zuk ez dakizu batua, zu dakizu bizkin txarra. Venga, berbaziz. Baina ulertzak eganak, eh? Entzun duzue, adineko pertsona batzuk kezkaz begiratzen digutela gazteoi, badirudi duela 50 urte zegoen euskararen aldeko grina ez dagoela gaur egon edo ahulduta dagoela behintzat, nola ikusten duzu hori eta ez dakit inakizuk aekan lan eginda adibidez, antzematen duzu, belaunaldi arrakala hori? Bueno, gai bat bada agian euskal gintzatik kanpo ere nahiko kezkatzen gaituena, ez? Eta egia da gazteon gain jartzen dela alako karga bat, ez gehala nahiko borrokalarik, ez gehala nahiko ambiziosok, ez gehala nahiko militantek ezertan.
eta euskeran zalantzai gabe hortan ere bai. Eta kontxo, nik hor zehatu nahiko nieke, akutsi nahiko nieke, esan nahiko nieke, ei, ze garaitan bizikea. Osea, guk ez daukeu borroka handi bat, lan handi bat, osea, ambizio handi bat hori lortzeko. Ustez lortuta eman digute. Hain gehitzeien, belaunaldi bat, AEKa sortu zuena, euskaltegiakeak sortu zituna, ikastolak sortu zituna, osea, euskaran aldeko dana induena. Eta hoin guri eskatzen zaio, inezin den zerbait giteko. Osea, gurea epik handirik gabeko lako eguneroko borrokazea bada bizirautekoa. Eak eman dizkibuten ustezko zapi handi zoragarri horri heltzen egia justu-justu ez puskatzeko. Zai, Mikel, Euskal Herria eta testu ingurua, esango dugu, munduko testu ingurua asko aldatu dira, ez? Urte horietan, ez dakit, non dago aldea, zerekin egin dugu guk topo? Osea, nik empatiatik egiten dut, hau, eta ulertzetik. Osea, ni ikuste dut frustrazio bat, frustrazio kolektibo bat, eta belaunaldi baten frustrazioa, eta ni ados nago, egin duten lana ikaragarria da, eta horri lehenengo aitortza bat eman behar zaio, ez? Testu inguru bat oso zaila, errepresio handia, eta ere badago belaunaldi bat, altxatzen dena, eta Euskal Herriaren alde, eta Euskararen alde, kristolan egiten duena. Eta sortzen ditu ikastolak klandestinitatean, eta sortzen du aika, eta egiten du batu eraren alde, eta bar. Eta depositatu ditu, belaunaldi batek, espektatiba guztiak, ba, urrengo gazte belaunaldian. Eta igual horrela izan behar zuen. Kontua da orain, espektatiba horiek ez direla ari betetzen. Eta guk, euren frustrazioa ulertu behar dugun bezala, eta euren aziertoak eta euren akatsak, nire ustez, ez? Herri bezala, guk ere, geure egin behar ditugun bezala, eurek ere, ez? Nik uste dut hori dela, konbertsiazioa belaunaldien artekoa, elkar ulertzera heldu behar gara, eta jakin zer gertatzen ari da orain. Eta nik uste dut, efektibamente, gauzak asko aldatu direla azken urteetan, eta naiz eta aurrera pausa asko eman diren, ez? Eta hori horrela den, eta hori uka ezina den, gaur egun bagaudela egoera baten, zeinetan euskerak ez digun balio, gazteoi ez da pertsonei Euskal Herrian eraduin baten garatzeko. Eta gazteoi berdin. Zergatik ez digulako balio kiroltaldeetara euskera hutsan joateko, ez digulako balio osakidetzara eraduin baten euskara hutsan joateko, ez digulako balio irakaskuntzan eta gure ikasketa prozesua euskara hutsan aurrera eramateko, ez digulako balio manku batera euskara hutsan joateko, ez digulako balio bueno, orain horren importantea den, eta gazteen sozializazioan horren importantea den mundu digital guztian, era duin eta era lasei baten euskara hutsean aritzeko. Eta norbait saiatuko balitz, eta hau da, gaztealdiarekin, ez gazte euskaltzaren saretik proposatzen den gaztealdiarekin, egiten den saiakera, norbait saiatuko balitz, bere morondate guztiarekin, atzean talde bat edukita, babes sozial batekin, eta hortik aste betera, egonda euskaraldia bezalako herriekin bat, zeina instituzioen babesa duken, ez dakit noen babesa duken, bestearen babesa duken, saiatuko balitz, aste betez, euskera hutsean bizitzen, argi eta garbi geratuko litzaioke, bigarren mailako herritar bat izango litzatekeela. Eta hau, nik uste dut dela eremu soziolinguistiko ezberdinetan konpartitzen den zera bat. Zergatik, gero eta mundu globalizatuago baten, gure bizitza garatzeko, ez, eta bizi proiektua garatzeko, hito horiek edo mugarri horiek askoz ere konektatuago daudelako. Orduan, bizi gara horrelako egoera baten, euskarak hori daukak gaur egun, baina euskalgintza berakada baten dago, ez? Edo gazteok ez gara, ez? Edo hori da errelatoa. Nik uste dut erantzun behar dugun galderari da zer behar du gazte belaunaldiak herri mugimendura eta euskararen aldeko mugimendura lotzeko. Nik horrekin uste maldi maia zue bai gauzatxoa sartu nahi nuke. Mikelek bai esan du belaunaldi arteko ulermen bat edo behar dela eta zalantzai gabe. Baino egia da lehenengo aldiz gaudela momentu baten, zeinetan gu inoiz ez gean izango gure aurreko belaunaldie bezain onak. Ezertan. Zuk uste ez, baina ez dago hor... Esan nahi dena da. Ez dago hor agian joera pentsatzekoa duela 50 urte herri osoak mugitu zirela, ez dakit, esan duzu ez, hezkuntzako proiektua sortzeko edo gau eskolak sortzeko. Eta gero agian pixka bat entzun da, konturatzen zara laukatu zirela. Ez da, igual, handitu egin dutela. Iragana beti egiten da idealizatzera, ez, pixkat, eta ez dut, eta nik ere, beti dago zuk esaten duzu, aitortza gimeatzei aurreko ere, ze hau ez da hutsetik hasten ez, erosa, beti dago bide bat atzetik, nahiz, eta batzutan sentitu borroko batzuk daudera ja agortuta edo modu batzuk, eta ez, egin behar dugula guk, ezak bizi berritu edo bilatu beste modu batzuk,
Baina bueno, ez dakit, nik aipatu dugunarekin hori diozun azuk ere, igual ez dakit zen inbesterako, nik uste asko izan zela taso potente, baina nik uste haiek ere hori baliatzen dutela, gure esateko ze gutxi egiten dugun, ez? Eta nik uste hori bakarrik ez, osea, ez duk esan duzuna igual asmoak ez direla berberak zorionez badugulako hezkuntza bat Euskal Herriko toki gehienetan bermatua euskaraz egin alizatea, baita sare publikoan ere, lortu dira gauza asko. Baina, bueno, gero bestetik ere nik uste haiek balin badio eta egozten balin badigute dieten gaztei ez dugula behar adina egiten da, nik uste ez ikusiaren ere egiten ari direla, ze gauza asko ari dira mugitzen, beste borroko batzuetan ez, digitala aipatu duzu eta beste asko aipatu genitzake. Aipatuko dugu nahi baldin baduzu Laba, sortu duzuela Iruñean, paradigma aldaketa bat ekarri ahal izan du neurri batean, ez direlako euskararen alde egindako gauzak, gehiago izan delako euskaraz egitea gauzak. Bai, bueno, Laba sarea Iruñean sortu zen, ireki zen urtarrila hasieran, eta egia da aurrere gazteak bildu garela, ez? Belaunaldi aldaketa bat dago, egia prozesuan hasiera batean aurreko belaunaldikoak diren horiek ere aritu zirela parte hartzen, baina gero egia da jakin dutela haiek ere distantzia hartzen eta uzten guri, ez? Gauzak egiten gure modura. Eta zuk zenion bezala bai, lelo bat ari gara behin eta berriz errepikatzen, ez dela alde egotea, alde egitea dela, eta gu nahiko genukelako iritsi modu inkonstiente batean egitera gauzak euskaraz, ez bakarrik aldarrietan eta leloetan ere behar du euskara, baina igual abririzten gara momentu batera non ez den behar tituluan agertzea ere, ez euskaraz ari gara egiten modu oso naturalean, eta ohartu gabe ez da, oharkabean egin dezagun euskaraz. Ez hori da helburua eta gure ustez momentu hortan baita helburua ere, eta bidea orain. Nik uste dut badagoela galdera bat importantea dela. Nola egin gazte belaunaldiek bere bizi proiektua, euskaraz aurrera eraman nahi izateko, euskarak eraduin baten garatzea guztien ez diren momentuan, ez? Eta kontua da, hau ezin dela, excepzionalitate bezala saldu, ez? Eta gutxiago aurreko belaunaldiekin, ez? Eurek leporatuko dugutenan, bueno, euren garaia asko zailagoa zela, eta bar. Hemen kontua da, bere garaian bat zegoela errigogo bat, ez? Errigogo bat oso identifikagarria gainera, ez? Antifrankismoaren aurkako borroka horretan guztian eta Euskal Herriaren aldeko borroka horretan, ez? Eta ez da zuzena, esatea, hemen egon dela borroka bat bakarrik Euskararen aldeko izan dena. Hemen Euskararen aldeko borroka hori baino askoz gehiago izan da, ez? Eta datorzkegun izena, Gizan Gabriel Aresti, Txillardegi, Cruzguin eta guztiak ez ditugu bakarrik ezagutzen Euskararen alde egindako borrokaren gatik, baina horregatik ere ezagutzen ditugu. Eta gaur egun behar dugu errigogo bat, bide horretan jarriko duena gazte, ez jarriko gaituena gazte belaunaldi bezala, ez. Eta nik uste dut hori da gazte euskaltzaren saretik saiatzen ari garena, hori aktibatzen, hori zabaltzen, hori edatzen, eta nik uste dut dela punto garrantzitsuenetako bat, eta nero dut zuen, sartuko gara, geroago bada ere errigogo guzti horren bueno, ba, inguruko ez da baidan edo. Garai horretatik ona testu ingurua asko aldatu da, egoera asko aldatu da, euskal gintzaren egiteko moduak nahikoa egokitu dira edo asmatu da egokitzen? Isumatzen dut ezakit zarkitu galitzu garen, baina gauza batzuk egual kadukatzea arra daudela, bai, uste dara moduekin. Eta egual nik uste, elduak zaten malin badigute ez, ez dugu ikusten atxekimendurik egual egia da gauza batzuk ez dutela asmatzen, interpelatzeko modu hortan nire ustez. Ez dakit ez dut esanen kanpaina batzuk daudela kadukatuta, ez dut esanen euskara lehozadako gauzek ez dutela funtzionatzen, korrikak ere zen izora hortazari, baina gual beste bide batzuetatik ere jo beharko denuke gazteak erakartzera hortara. Bai, nik uste, formula berriak, garai berrietarako formula berriak egoteaz lagokela gaizki. Bai, nik uste gauza bakoitzeako manifestazio bat itea eta zea bat prentsa irakurketa bat eta horrekin mundu arreglauna izateko garai pixka bat aldatu zaizkigula, bai. Esango dugu orduan garai horretako belaunaldiak indar handia jarri zuela hezkuntzan euskara bermatzeko, baina agian gaur da egun ikusten ari garena beste eremu batzuetan falta zaizkigula edo euskarazko eremuak edo euskarazko ezakite referente denitza, zertan jarri behar da indarra? Bueno, ipatu dugun mundu digital hortan ari zer referente asko falta zaizkigu, ez? Zer konsumitzen dugun, zer aditzen dugun, zer ikusten dugun, nik uste hor falta zaizkigula referente asko. Igual bada, hainbatean ez zaielako beharra dinako babesa eman edo, baina nik uste eta go baino gazteagoen gan ere ikusten da, ez? Zer konsumitzen dut eta zer duten referente ematen du gaur egun esatea esan behar dela oraindik ere batzuten, bueno, ez dakit, baina arreketu euskeraz, horrek eluk izan behar notizia ja, ez? Osa, nik uste oso ongi dago, baina notizia izatea arreketu egin dutekela euskeraz, nik uste gauza
obioa dela, ez? Eta ez dakit, hori ere bat zerbeten seinale, ez? Referente falta baten seinale. Eta horrekin lotuta tutan joko nuke euskara ez dakit folkloriko egin esaldu dugun, ez? Edo ez dugu nun imaginatzen euskara zein ditekera edo zer gauza, ez euskara burua askia da. Ez nahi dut, beste gauza bat eba ez falta duen, edo laguntza falta, espazio falta, eta bai, baina guztiz burua askia da zer egiteko orduan. Bueno, eta hori, nabarmentzen dugun aldiro, hau euskaraz, eskez diogu jarri behar abizen hori. Ez gauzei, orduan, bai dela referente, falta argi baten seinale, nire ustez. Belaunaldiez ari gara, baina badira pertsona batzuk, zein belaunaldikoak diren asmatzen ere, zaila izaten dena, guk WhatsApp taldean badugu lagun bat, batzuetan 5 urte dituela ematen duena, eta beste batzuetan beste mende batekoa dirudiena. Gaur ere bidali digu, bere mezua. Apa, ekipo! Nik beti esatet, bueno, ondo juntzait bizitzan, esan nahi dut, diruz, ba, bueno, ondo, etxea ordaindut dauka, bigarren etxea ordaintzen nahi gau hain Errioxan, baina hala ere, beti esatet, netzako daukadan eta sekula izango duten altxorrik handiena, euskera, eske... emozionatzen naiz. Itzeitean ari naizen bitartean, jakite utxagatik euskeraz ari naizela, ze... Ez dakit zen batean jo gehan kostiente altxor baten jabe gehala. Euskera da gure altxorra, eta da magikoa, da misterio bat. Nondi dator? Ez dakigu, baina hor dago. Hor dago, belaunaldi pasadalako. Amonak, nire amonak, etxeko zutondoan erakutsi zitelako, ari naiz baina izuekin euskera. Osea, emozionatzen naiz. Gaupa euskera gure altxorra. Nork nahi dio erantzun? Nik ezakit zuen laguno ize kintatakoa da, baina nik euskera gaur erabili nahi dut, ez guain dala ez da gizien bat mila urte. Osea, nire ez dit balio hizkuntza zaharra izateatik bakarrik, ja, lasito gorri batekin eukitzea horra, ize politxe daukeu noi, eta gero madarikatu behar dugunen gazteleraz madarikatzea. Ego ez dit balio eukitzea, bira hori kaneztukan hizkuntza garbi superpolit bat, ez dakit zer dalako bitrina baten gordetzeko hautxe biltzen, eta gero bizi egiteko beste dozen hizkuntza tajotzea. Eskaparate baten izateko, ez da trofeo bat ez dela gure altxorra, eta ber, nik ez dutukatuko bos, altxor bat dela, bueno, altxor bat da, maite dugun zerbait denean, eta zaindu beharreko ere badenean, baina ez hor, ez da, miresteko bakarrik eta mantentzeko gainera, bueno, a ber, zarra, zer dit, bale, pues oso ongi, eta iraundurtetan, eta iraundetzela, baina horretan ezin gara galditu, ez? Eta, bueno, gainera nik enuke aldarrikatu, euskara, nire polita iruditzen zait, baina nik ez dut esanen ze derra den, beste hizkuntza baino derragoa dela, ez da, eta pentsa, and I think it's beautiful, ez, olako gontzen, olako hashtag bat edo modan, ez da, ba, nola zen, ilargi esaten da, hilako argi, bueno, berdin zait, oza, igual bai, eta izkora, eta dator ez dakiz zertik, baina nik ez dut egin nahi defensa esan da ze polita den, ze zarra den, ze nik ez dut nahi jendea euskaraz aritzea, bueno, ez dut uste gaur egun inor aritzen denik euskaraz oso zarra delako. Pentsatu nahi nuke ez. Baina, bueno, euskara ez da mugatzen, oza, kulturala ere bada, ez da soilik funtzio komunikatiboa duen goza bakarra, baina hori da finean hizkuntza bat, ez da komunikatzeko balio duen zerbait, eta hori izatea jaski izan beharko litzateke, bos, euskaraz bizitzeko, jarraitzeko hortan, bueno, mitifikatu gabe, ez da, romantizatu gabe. Ikuspegi erromantiko horretatik aterata, zainek izan beharko luke euskara sustatzeko heldulekua. Hizkuntza eskubideena izan liteke, ezagut euskaraldiak ere aipatzen duelako hori. Nik uste dut bat badela hori, ez? Nire zaila egiten zait zein izan beharko lukeen esatea bat eta bakarra egongo balitz bezala. Baina niri eta pertsonalki burura etortzen zaren lehenengo gauzetakoa bada hori, ez? Ari naiz apur bat errepikatzen dugu guztian, ez? Euskaraz egiten dugunean, bigarren mailako herritarra garela. Niretzako, hemen badago afera bat, zeinak euskaraz egitera bultzatu behar gaituen, badela, noizbait, bigarren mailako herritarrik egongo ez den gizarte baten eraikuntza. Eta horren ari eroale bezala, eta horren bide bezala, euskara. Ez? Zoritxarrez, bizi gara sistema baten, zeinak bigarren mailako herritarrak sortzen dituen hainbat zapalkuntza ardatzen bitartez. Eta niretzako bai, niretzako bada.
zapaldu horien guztien arteko aliantza bat, herri proiektu komun baten aldekoa, esango nuke, Euskal Herritar eta oroar munduko herritarren gehiengoa kokatuko nukeela hor, eta gainera euskerak homogenizazio eta globalizazioaren aurkako identifikagarri bezala ematen digula balio bat, ez, horretarako. Nik uste nolabit baliatzea ez da, eta euskara sustatzeko edo arrazoi bat izan daiteke noski gure eskubideak bermatu daitezen exigitze hori. Kontuz ez ezagun egin beti konplejotik, ez, edo beti azpitik, ez, zapalduan garen egitik, zer gainera hori ditu ezagun seguraski zapaldua garen nenean igual euskaldun izateagatik zapaltzaia garela beste gauza askotan, hori seguro, bai bai. Baina hori ez, nik ere uste eskubideak exigitze hori bai izan daitekela sustatzeko zera bat, baina ez bakarra, ezin da izan. Ez nahi zen bakarra bestela sunik ez alitzateke, nire ustez, ez? Beti borrokan, egon behar dugu, baina euskaldunak ez du zertan izan beti ez da, horla kontra, feminismoak bezala, ez? Feminista zarenean ere, hartzen zara zapalkuntzez, borrokatu behar duzu, baina feminismoaz gozatzea ere badago, ez? Euskaraz ere bai, osea, guztiz ados, esan duzunarekin, baina euskara bizitze gutxa ere, ez? Gozatu ezagun ere, ez? Ez bakarrik borrokatzea beti, ostras, bukatuko genuke lerregina, eta bukatzen dugu, baina kontuz. Badago hor puntu bat, bina labiok aipatu dezuena, eta oso interesante iruditzen zaiana. Ze badirudi batzutan hortik apartatu jengela, ahaztu jentzaiula, eta da hori, eskubidek gureek diela. Hizkuntza eskubidek esaten ditugunen ez geha, hizkuntzen eskubidez. Euskarak ez du eskubideik, hizkuntza badan einen. Guk de euskaraz hitz egiteko, eta euskaraz bizitzeko eskubidea. Eta hoi da, igual batzutan nahazten gaituna, ez? Jartzen dugu, fokoa jartzen dugu gure hizkuntzan, jartzen dugu ze zaharra, ze politia eta ze romantikoa dan, eta ez ez, fokoa jarri behar dugu iztunetan, eta fokoa jarri behar dugu euskeraz pentsatzen, sentitzen eta bizigeanok, bueno, bizigeanok ez, sentitzen eta pentsatzen dugunok, euskeraz bizi nahi dugunok, euskeraz bizitzeko eskubidea daukeula, gure hizkuntza dela eta eskubide osoa daukeula. Ez dala hizkuntza batek, entitate olako zea batek dauken lehen esan duen lasito gorri hoi. Baizik eta gure eskubidea dala. Eta punto. Eta punto. Hortaz, euskaldunok bigarren mailako herritarra gara hizkuntza eskubide dagokienean, baina beste gai batzuetan badirako baino azpiratuagoak dauden herritarrak, susmadut Leo Beriberik astindu txiki bat emango digula. Euskaldunak bigarren mailako herritarra gara, ados. Baina zer gertatzen da? Ez erderaz, ez euskaraz ez dakiten migrantekin, no kokatuko ditugu horiek. Zer gertatzen da, erdalunaren irudia aldatzen denean. Gaur egun euskara ez dakiten artean, zioak, migranteak eta langilez zapaldunak ere badaude. Eta askok ez daukate euskara ikasteko ez denborarik eta ez dirurik. Euskal Herrian 100 hizkuntza baino gehiago hitz egiten dira eta horietako asko minorizatuak dira. Euskalgintza egin daiteke hori guztia kontuan hartu gabe? Eskerrik asko Leo galdera zailei bidea zabaltzeagatik, ea ba, gure bizilagun erdaldun asko, migranteak, txiroak eta frantsesa edo gaztelania ez den hizkuntza baten jabe dira, nola eragiten dio horrek eskubideen auziari? Bai, ba bueno, berriz ere ez, ikusarazten digu zapaldu gauza batzuetan, zapaltzaile beste askotan, ez da hori beste hauze eskorekin, ez, esan duzu, bueno, txiroak aipatu dituzu, arrazializatuak askotan, emakumeak ere sargen ditzake, eta nik uste, bueno, hor mantendu beharko genukela, ez, bueno, erdaldun guztiak, ez dira batekoak, bestekoak, euskaldunak ere denetarik, ez, garen bezala, ez, eta hor esan nahiko nuke gainera, bueno, eragiten dugu eta hor badugu zer ikusia, ez, nikoko goan dut, institutoan nahiko handi batean ikasi nuen, beltz bakarra zegoen. Eta horrek ere badu, ez, ematen du zer pentsatua, ez, zerbaitariko gara egiten gainerako, ez, osea, txuriak, esan nahi dute, ez, igual harreraz dugu egiten behar bezain ongi, zergatik da segregazioa lakoa, ez, eta jo, eta horrek ere, noski badakar, bueno, zer pentsatua, eta horrek ere nik uste egiten digula zailago, are zailago guri konstienta izaten, gu zapaltzaia gara, ez dakit. Haiekin ez, lako elkarbizitarik ez dugulako, ez, gero bestetik esan nahiko nuke, erdaldunak eta razializatuak eta beste persona horiek batzuk asko zailago egiten dut euskararen alde, euskalduna asko baino. Erakutsita, jarrera bat erakutsita, niri tokatu zaite adibidez aldizkari bat, komunitate beltzak, Afrikako komunitate batek aldizkari bat izan, eta espreski haiek guri eskatu, jo, niko genuke elebitan egiguzue itzulpena
beste asko ez dute planteatu ere egiten, ez da igual euskaraz jakin haiek, elebiten egitea. Uste dut hor, gauza, ez zuri ez beltz ez, kasu honetan, erez, negatiboan eta positiboan, bueno, denetik, denetan eta konstiente izatea hortan, badugu zer egina. Ni egia esan oso ados botatako guztiarekin, esango nuke maila baten horrela dela, ez? Euskaldunok eta euskaltzaleok eta bueno, euskaraz egiten dugunok baditugu oro har zuk aipatu dituzun bestelako gizarteko sektore horiek ez dituzten eskubide batzuk, ez? Privilegio baino eskubide batzuk. Hemen kontua nik uste horietako asko garatzen direla guge euskaltzale bai eta euskaldun bai, baina erdaldun ere bagarelako. Guk aukera badaukagu. Ez, arrazializatuek, emakume batek, migrante batek, ez daukana, dela euskaldun izateari utzi aldiogula. Eta guk aukeratu aldugula gure bizitza momentu baten erdaraz aurrera eramatea. Eta momentu horretan dela ziurrenik euskaldun izatea, euskaltzale izatea eta euskararen alde egiteak kapital ekonomikoan, sozialean eta simbolikoan ondoriorik ez daukan momentuan, ez? Ni naiz zapalkuntza ardatz asko elkarlotuta eta batera ulertzaren aldekoa. Jakinda, ez? Ba, seguramente ni gizon zuri eta mendebaldeko bezala eskubide asko dituen, ez? Sujeto batetakoa naizela, ez? Bai, osea, nire, bueno, aipatutako kapital guzti horiek garatzerako orduan, baina badakit ere euskaldun izateak eta euskaldun izateari utzi ezean, ez? Eta hau da, eske ariketa sozial bat egitea da, esan dut euskaldia goazen egitera, hau egin zuen lutxoak hasieran, gero egin genuen guk. Goazen ikustera, zelako litzatekeen nire bizitza, ez? Nik imaginatu egiten dut. Erderaz egin ezan baru. Bueno, ni ez nintzateke oraintxe bertan mediku izango. Nik oraintxe bertan ezingo nuke lanik egin eta seguramente botako ninduketen, ez? Osea, honek guztiak zelako ondorioak ditu. Seguramente kirolean ere ezingo nukeen Bilbon egin euskera hutsean, ze esango da, osea, joan da dago, ez? Esan egin ez. Orduan, hor badago niretzako faktore bat. Eta gero, dago bat oso fundamentala dela, zapalkuntza ardatz askok zeharkatzen gaituztenean, biziraupenera jotzen dugula. Eta aipatu dituzun, sektore horietako asko biziraupenean zentratzen direla. Eta lehen aipatu bezala, euskarak ez duela balio bizirauteko. Ez? Orain aipatutarekin euskarak ez baldin badu balio bizirauteko, lortu arte euskarak, Euskal Herrian, eradun baten bizitzeko gaitasuna ematea, euskara ez hitz egiten dutenei ezin zaio inolaz ere eskatu sektore zaurgarrienei beren bizitza euskara hutsean garatzeko. Da zorakeri bat. Da eramatea amildegi batera. Eta hau badakit oso konfrontatibo izan daitekela eta oso zaila zera, ez, onartzeko eta diskurtze euskaldunetatik. Baina edo generatzen dugu, berdin dit instituzioetatik eta eremu hegemonikoetatik edo kontrahegemonikoetatik. Baina komunitate bat, euskaraz bizi daitekena eraduin baten eta orduan, harrera bat egiten diogu sektore zaurgarri guzti horiei, edo bestela, zorakeri bada, jendea bidaltzea amildegira, esan nahi dut, nola eskatuko dut nik, ezakit nik taldean ditut batzuk, ez? Duela hiru urte torriak, hemen etzi urtekin, etxe batetik bestera, kalean, ez dakit zer, ze, ostia, eskatuko dut nik euskaraz egiteko euskaraz ezin baldin bada joan ezta poliziaren, ezin baldin bada joan ezta lan bat, ezin baldin bada, esan nahi dut, ez dauka, edo generatzen ditut nik baldintzak horretarako, eta generatzen ditugu denon artean, eta niretzako da denon artean, eta inoren zapalkuntza, etzan utzi gabe, edo bestela da, bueno, ikustez, zorakeri bat. Euskarari nolabaiteko elitismoa ere egozten zaio tarteka, batez ere hirietan egozten zaio klase ertainaren hizkuntza izatea, ados zaudete horrekin? Badirudi horrekin, euskaraz hitz egiteatik bakarrik aukera hobeak ditugula, ez? Badirudi euskaraz hitz egiteatik bakarrik 1.000 euro gehiago kobratuko ditugula. Eta gezurra handi bada, azkenen gaur egunen tokatu zaion egoeran prekarietatek ez dauke hizkuntzaik. Eta bada permeatzen aidan diskurso bat gazteleraz mintzo dan ustezko ezker baten arten bageala nola baiteko burgesa, bageala nola baiteko baldintza ekonomiko hobetan gauden zeak. Eta ez, guke egunero lanea jun behar dugu eta egunero 8 ordu pasatu behar ditugu lan hortan, hilen bukera justu iristeko. Euskaraz bizi edo ez bizi.
eta desde luego ez gaude ez ta gerture ea baino egoera ekonomiko hobe baten egotetik. Euskara aberastasuna bada, baina euskarak ez dut uste aberasten gaituenik ekonomikoki ez behintzat, ez gara aberastuko euskaraz egiteagatik, hori seguro. Bada aipatu ez dugun gai bat zuzentasunarena, bada joera bat euskara garbi eta puru-purua mantentzaren aldekoa eta beste joera bat euskainola sutxuki defendatzen duena. Non kokatzen zarete zuek? Ni, bueno, bizitzako gauza askotan bezala ez zuri ez beltzez nahiko gorritx beti. Eta aitortuko dute nik garbizale hutsa naiz, gauza askotan, oza, euskararekin diot. Dena den, bueno, baitute bi posizio ez, edo bi uste dute ez da izan beharra garbizala ni banaiz, eta atratzen zaidalako horrela, bueno, gauza askoren gadik. Baina nik uste dut, testu inguru jakin batzuetan, bai, eksekietu behar zaiola euskarari, izatea zuzena, izatea, bueno, bainera hor, paralelismo egiten baldin badugu, bueno, hegoaldean ez, espainolarekin nahastearekin eta, ez dut uste, inork ulertuko lukenik, edo isilik erituko litzatekeenik, ikusiko balu, ba, zait inporta, ezakit, irratsaio batek orkezlea, etengabe, akats bat egiten, edo politikari bat bere diskursoan, gaztelaniaz, hankasartzen, denek, ez, beratuko genukeneko harrituta. Euskaraz berriz, ematen du konformatzen garela, bueno, baina euskaraz ari da behintzat. Bueno, a ber. Eta gero bestetik, ni euskainola ere erabiltzen dut, asko. Eta ados aipatu bezala, euskara, bueno, ez, burua gehiagutxi gabe aritzarekin eta zikintzarekin eta nahastearekin ez dut uste kalte egiten dionik. Hori bai, iruditzen zait oso arriskutsua, diskurso esaten duena, kasi, inkluso mesede ere badela hori. Bueno, ez dut uste euskarari mesede egiten dionik euskainolak. Nahiagut euskainola gaztelania baino? Bai, ados. Baina, gainera kontutan izan da, euskainola aritzarenean, ez, izketen euskainolez aritzarenean, aritzaren hasten gaztelania euskara, eta ez dira, baldintza berean dauden bizkuntza. Ez, zeinak irabaziko dio pulsoa bietan. Osa, besterik gabe, ni gezurra irutzen zait esatea laguntzen dionik euskarari. Kondenatu gabe, eta nahiago dut, traketx, euskainorez eta denek egitea, ez egitea baino, baina ufa, eh? Ia, kontuz horrekin, nire ustez. Igual damutuko nez bihar iritziontaz, baina ez dut uste. Nik ere badukat iritzi bat honen inguruan. Nik uste dut badela apur bat hizkuntza minorizatuen eta galtzen ari garenon ez da baita bat. Nik esango nuke badudela erregistro batzuk eta oso obioa da horietan, erregistro horietan, euskaraz egin behar dela era zuzen baten eta era egoki baten. Eta beste batzuetan hitz egin behar dela naturaltasunez eta bar. Eta natural hori euskainola bada, ba euskainola egingo du euskaraz horrela egiten ari dena. Hemen kontua da, euskainola egitea borondatezko kontu baden edo ezintasun komunikatibo batetik datorren edo non daukan jatorria. Eta hor badago, debate bat, nire ustez oso luzea, baina ez da horren beste ezgaitasun komunikatiboak eskatzen hauen dira. Deto, bada ere aitortzeko bat, ezgaitasunetik euskaraz egiteko borondatea erakusten duelako, baina gero ere planteatzen du muga bat beste registro batera eraman behar dugunean, ezgaitasun horrek niretzako ez duelako balio. Gazetari izateko, politikari izateko, eta zenbat barre egin izan dugu politikari erdaldunek ingelesez oso txarto egin dutenako, eta zenbat meme ikusi ditugu Twitteran, eta zenbat ostia eta ostia eta ostia eta ostia eta ostia eta ostia eta ezakit zenbat hilabete teleberrian ostiak ematen pertsona hori, orain digu horatzen ditugu memeak, no? Kafe con leche in de Plaza Mayor, esan dut, orain digu daukagu, eta gu, esan dut, ezin dugu horrelako exigentzia bat eduki gure buruarekiko, nik uste baiet, kontua da gero, euskaraz egin dezala jendeak, eta debate hori da apur bat nire ustez artifiziala eta... Artifiziala ez, baina debate hori hor dago, eta nik eskertzen dute egotea, gainera, baina gainera badago, Twitterren ikusi dira sekulakoak honen gainean, eta besteria benik dio dena, ba, atentuz ez, euskainola zaritzarekin musikan ere ikusi dugu adibide pila bat, ez, transnezke burura kanta asko eta asko, eta, bueno, baina debatitu dezagun zen ikuste, hori seinalona da, ez, martxan gabiltzala, eta bizkat, ez dakit, debateak... Bueno, beti ongi. Egi dana da, eta hor, bitin bat nik badauzket hor nire kontrasantxoak, ez geha lai egin beste hitz egiten euskaraz hobeto okerrago egitea, baizik eta egia, zenbateko porzentajea gazteleratik hartu behar deun, zenbateko porzentajea frantsesetik hartu behar deun. Eta, jo, badauke amore ematez apore puntu bat, ez? Badirudi, beste hizkuntza baten zaila gertatzen da imaginatzea,
esango lukena. Bueno, baina gehientsuna zeler ez dago. Laguntza eskatu behar diola beste hizkuntza bat ikasi, ez da, esan duen dudan hau esateko beste baten orida. Beharra dugula dirudinean, eta ez denean nola gainera. Hori da, gure hizkuntza nahikoa ez denean, eta esaten duena, ez eske hau esateko euskeraz ez da horren mekauen lan usake esateko, euskeraz kakazaharrak ez du olako, ba ez, horren beste baliabide batzuk behar ditugu. Ez dakit, badirudi, eskerrak ematen nahitu behar dugula danagatik, baina ez, osea, gurea sortu behar dugu. Azken mezu horiekin amaituko dugu, eskerrik asko hiroi etortzearen, galdera zailak ziren, baina salbatu duzue. Zuek etxetik erantzuten jarraitu nahi baldin baduzue, bilatu Zulora, Twitterren, Instagramen edo TikToken, bi aste barru ikusiko dugu berriro elkar, bitartean, badakizue, zaindu.